La vida en el día a día. Hasta mediados del siglo XX, la agricultura y la ganadería han sido la base de la vida cotidiana. Trabajando con esfuerzo, la población ha buscado el sustento en lo que le aportaba el monte, el caserío, los campos y el ganado. Errenteru egon zinen hemen? Bai, de aitzen gero erosi duen. Bai, ojangoitinak, zingaregu. Ojangoiti izeten zan jaubea? Bai, Eta hemen ez tarko ukiuenak. Bai. Horrekin nos pagateakon, urtean baten pagaten zakon gero errentea? Bai, San Tomas edo Gabon ingiruen. Eta hor Santo Tomaseko plazan, plaza barrin, jente asko batzen zan? Asko. Eta danak eroten zen duen, batez bere hegaztiek? Hegaztiek. Madari batzuk goten ziren, neguko madarik esaten egozteteko. Eta labasue hitzen zen duen? Bai, oba ez, labasue. Basoan otak eta bai, da arek ekarri etzen ondora, zikitu, da gero laban labia berotu diten. Eta gero garbitute gero sartzea ziren hartoak. Igertu ditezan hori uruneiteko, errotar eroteko gero, taloa jateko. Gure gazten hartuak eta indabeak emotegun arduria. Haiti imune guzti zerratxu ere baiten da, esan bedarrik esan noten. Hartuak indabeako iueste esan da. De taloa edo etxerako taloa eta indabia. Zer, lehen, egunero indaba gorri jaten zan? Egur diendak ebian boi, eta indaba hotza, azopa inde, abaldu arrezekaz, diario, Eta armostarako? Armostarako txarrikie, eta taloa. Gehinetan, ez edik gehinetan txarrintazan orduan. Eta buskentzak kasureko zelan itzen zen du esan? Bolar, bakizu, uten niena, da, zertu, gero gardazteu. Handeko meritua, gardazteteak. Txartu gardazte monzu, petra lortu gontzua. Ganadu ezera okiten zen duen? Iru behi lau, eta txarlak edo, areke etzean ezertu barik saltzeako, Txalak saltzeko, diru hartzeako apurruet, Claro. diru gitxi guztesan da. 12 urterako jakin nuen ernia erazten nik. 12 urte, eskuz. Zenbait behi okitzen zen du esan orduan? Asko guk, beti asko. Bueno, orduan denporatan 12. Lehen esan honetzerik ganadu bakoarik. Edo zea lau edo bi edo bat edo 6. Eta ze beharratarako erabilten zen du esan ide guztarria? Danerik soloak makinetuteko eta horre bihar, solo bihar. Gero bitartetan akarrigoa. Santamaini guzti bagatu gondun. Apeak. Bai. Papelera goitezien, aite edo mundu egitetuzen apeak. Bakarrie erait, solo baten eza. Eta gero, ja hasi eta danaiten dakonean, bakarrie ebaien behar da, eperditik, eskuz. Lehenango txolak egin, txolak tolan imini, eta holan piluak egin de uzki ertu dien. Eta gero etorzien ade makine jotekoak eta. Bai, lehenangoan, erropia garbita gendun harri imini tejabanan, da anjo, imini behien manta bat edo azpien da, eta aixia daunean garbitu. Gari jotia gogorra da. Eta beroa zinbiar. Eta beroa zinbiar. Ostian ez dako soltetan gariri garrue. Pero en Lezama, además de campesinos y ganaderos, también ha habido cesteros. Este desaparecido oficio ha sido primordial para la supervivencia de muchas familias, ya que a comienzos del siglo XX la demanda de distintos tipos de cestos era muy importante.
Ze hemen asko egon ziren, ez da, lezaman horretara dedikaten zirenak. Zenen, sakristunen, gurian, da bizintitzu, eta larratzen behai asko. Ze, klaro, Alto Horno zen zestoak erabilteztroan. Konstruzioan zestoak. Barkuk eta iketza eta zaiteko, eta guruak eta urten artean, zestoak zate hotzanen lan asko hemen, Aite, on nino bete jabani esaten zu zesterie. Bera, azpeitiara joate zen. Egurre bile? Egurren bile. Eta handik ekarten eman gaztaina palua zestoak egiteko. Eta gero, etxe albuan eukiban labea eta posua. Ze posuan urte ziren egurrek, ezta? Elkartez horien hortik kanpotik, amikadia. Eta gero, labara sartzen zan hori? Labara, eta gero, matxetxuet ukitez horien, hola niteko tajadatxuek, eta gero hankia gaztiritu, da urtetan zegoen. Atara simintzek. Hori da. Eta gero simintzek mehaztuteko finibitiko, berak egiten noan bihar holan astua edo zelan holan astoa. Kutsillo. Banku moduko baten jesarrite, ez da? Banku bat, bai. Zepile egiten zorien, simintzetizarek. Arepe findu, biharrandi moten dugu, Eta gero horrek ja simintzek findut eta egoten zirenean, zelan izeten zan, zelan hasten zan hotzara bat egiten kasureko, akordaten zara? Bai, lehengo, barrena bekoa, imindere ban berak. Eta gero apurke, gorantza. Da gero pare jesarte eta bueltia. Gero lan pintzeltxu eta moduko sartzeak horrek, belarriek, aroari, ez dakitzu, sartzean zorien sartzean ziren berantza, eta gero sartu. Eta gero untzetxu batzuk edo sartzean zizan, gogorron diten, eta lantxe. Eta gero nireitak Baskoniara saltzen zituen, du fabrikera. Gureiteke zestoak eroate zituzen tratu dituen kaldakon, zuhutzu. Han hartze zituzen zestoak. Da arabe saltze zituzen montoi handi ukituen portalean. Einde, da arabe saltze zituzen. Eta kasureko hemen herriko jentea eta joaten jakone hotzarak eta erosten? Claro, asko. Bai, saltuti zorien etzian be, bai, asko. Zela hotzara klaseak edo, zela zesto klaseak erabiltzen ziren? Zesto klasea normalmentian, holan kuadraduan zegoak, alturekoak. Nagoan da, joiteko eta sorotik ekarteko eta, baixo. Karpanapo bai, gure aite defuntu behitezu, baina orduan bedarrak arteko bai, biarritxezin karpanak. Karpana bilile, eta luzengia bai, kapoiantzako eta horre luzengia. Eta astoagaz erabilteko eta? Asto karpanak. Karpanak, bai, are bai. La influencia de la industrialización ha sido escasa si la comparamos con las localidades vecinas, quizá porque Lezama no se anexionó a Bilbao. Pero el hecho de estar relativamente cerca de la capital y de zonas industriales facilitó la incorporación de la población al mundo fabril. En una primera fase sin dejar de lado la agricultura y combinando el trabajo del caserío con el de la fábrica. Eta hemen noz hasi izan jentea, ze jente gehiena baserritik bizi zen zan hemen, ez da? Batez bere gizonak, noz hasi ziren konbinetan baserriko beharra eta fabriketako beharra? Dependetu gerra ostean. Gero gehienak emetik Bilbon, muile deiteun jente asko lanean. Fabriketara eta gure aite defuntu eta joate ziren, pentsu, galdagora, zubetzure. Ara joate ziren bizigiltan. Asko kititzen dugu, etzian aldan egin eta fabrikekoa. Biristen hori eta kanpora urten beharra izan urterin agenteak. Eta horrek fabriketan beharren hasten zirenak eta baserriko bizimoduari bere eutzitzeotzen edo... Gure gero bitartan bentegia duite genuen, gero neu manejaten etzen edo behi eratzi edo esnea jatara edo horrek neu etzen. Gizuna kanpora, nebak biek kanpora beharrean. Non ibili ziren beharren? Hor kurtzen hon zon, zer bat fabrikea eta ara joate zon.
Tailerratara gero apurke, nire poran, bueno, ja hasi zen Bilbore tailerratan danean, berta be, hasi zen tailerrak konpontatzen gente apurke. Tu padre tenía un taller, has dicho, tenía un taller mecánico. Mecánico en la Cruz, que era Inchorce y compañía. Después fue Talleres de Lezama. Pero... Porque en Lezama no ha habido fábricas prácticamente, ¿no? Ni talleres. Serrerías. Se zerrak bat baino gehiago egon dire hemen Lezaman, ez da? Lau edo. Eta zetara dedikaten izen dire horrek? Zer hola gataten, hola gataten. Pinuk eta pinutatik edo... Normalmente pinu. Bai, gero aite basoatan daiten behar, trontzan da, pinu botaten da, hortan dedikatzen aite. Orduen jentea edozin lan egiteko prestatu ditezan. Ze zapatuetan bebi herritezen eta lantzan mindomeketan bebai. Gero limonada fabrika bat bere egon zan. Limonada ona, eiteren, bagani izan. Hangoa, bai. Ona. Limoneru esaten gintzen. Limoneru ez da? Bai, limoneru osan. Eta horrek limonadak eta gero zer, etxeetan saltzen ebezan edo zelan? Etziatara saltzen. Kamioiagaz edo zelan? Kamioiagaz. A mediados del siglo XX, el gran auge de la economía vizcaína conllevó la necesidad de mucha mano de obra. Para cubrir esos puestos de trabajo vino mucha gente de otras provincias de España y también llegaron a Lezama. Este crecimiento de la industrialización supuso una disminución de la actividad agraria. Claro, aquí en esa época, en los años 60, se abrieron muchas fábricas en muchos pueblos y entonces había necesidad de mano de obra. Había cantidad, donde querías. En Bilbao me vinieron más de 10 a decir a ver si venía con el trabajo. Y tú, por ejemplo, Miguel, ¿tú viniste ya directamente a los talleres? Al taller, Talleres Beitia. Yo trabajaba casi todos los días 12 horas. ¿Verdad que yo cobraba de hora más que del sueldo? ¿Qué solíais cobrar a la semana o se cobraba al mes? Sí, se cobraba entonces a la semana. Entonces eran pesetas, 800 o por ahí, no llegaba a las 1000. Porque a Lezama vino mucha gente de fuera a trabajar. Sí, sí. ¿De dónde mayormente? Más bien gallegos. Había mucha gente gallega. Orduan, hasi zenean fabriko biarrata, jente guztie, baserretatik eskapibin, ezalotu baperez. Majefez, Olarra, Etxebarria orduen asko itezan, baina baserri bat edo bilotu bazien, ostan jantanak ospa. Baserrien, zapatuen da domekatan behar lan inbizu. Eta gero, diru ez zeiru aztezan baserretatik, subsistir esaten nuen. Baserretik ez da bizitzarik. Bertotik, Pero como dice el refrán, no solo de pan vive el hombre. También tenemos otras necesidades que nos ayudan a liberarnos de la rutina diaria y que de paso nos sirven para reforzar las relaciones. Costumbres y actividades lúdicas como la cuestación de Santa Águeda, el juego de bolos, las romerías. Kanta egiten duen Santa Aguedan, zehan egiten duen diruaz, nare egiten duen bezkari bet. Soldaizkia june horretik. Eta akordaten zara zer kantaten zen duen? Amentxe gatoz, kantetan, irula mutil alkarraturik, bazarrakinko modetan. Hori domeka arratsaldetan. Ba, domekatan. Eta ze izaten zen, errosario ostean edo zelan? Errosario goten zen, bai. Hori serioa. Gurian behintzet, bai. Lezaman erromerioten zen, Bernardino atxutegik, iminte zegoen olan plaka baten modukoa, entxufeutan erromerien jantzan. Eta zelan izaten zen, orduan hor, neskak urteten ziren lehengo jantzan. Neskak eta arezketeten. Eta zer, no zipinen kalabazak bere bai edo zer? Lantzaren kalabazak bai zen guzu. Eta egon zen, Acción Katolika, herrian. Bai. Da, guk ez
Akzion Katolika joan ezkero, neskakaz, baina mutilekaz ezin inantzan. Eta guk, 16 urtegaz da guk, mutilekaz, 17gaz, mutilekaz, hasi gure, eta ez. A las 12 terminaban las fiestas. O sea, lo último que tocaban era una jota, y ahora todos para casa ahí corriendo desde el Larrabecho hasta Lezama. ¿Y desde el Larrabecho cómo veníais luego andando? Andando, corriendo además, para llegar pronto a casa. Esan dozu hor, bolalekua, eguala. Bai. Eta zeak ordu deko zu orduan? Horre polaleko gaukiztuen urte batzuk nahiko argiek, Ze horre domekatan dagoenan, emeko zaneusutiko jentia batza zan hor eta horre ituen domekako egune horre mateuen. Mesan ostean? Mesa ostean, bai. Zelan izeten zan boloiokoa, zerin berri izeten zan? Txirloak aukitzen zendu ezan edo? Txirloak, 6 txirlo edo eta bere katxina esaten zina, txikitxuet. Da, ara katxine botezkoan, ara gehi puntuazio gehi nogituen. Bai, sarritene, orduen bolia pizte guenaz, haiek sarriten.